Arter eta Albizu ziren favoritoak Tolosako bidot ibarren eta goitik bera asmatu dute pronostikoek Berasaluze eta Aretxabaletaren aurkako partidan. Ongata bila erzeko baina lan eskerga egin behar izan dute. Ordu bete pasatxoko lehia estu eta gogorra izan da. Bosgarren tantora berdin dute iritsi dira, baina hortik horna alegiarra asmatzen hasi da eta Berasaluzek ezin izan dio erantzun. Lehen zati horretan berreztarra galduta ibili da bi hilabete kantxaratu gabe egon ondoren. Arturaren lan onari ezker, ama bosteta sortzi eta hoita bat eta ama iru horreratu da urdinak. Basilean, aitaren batean amaituko zen da partida, baina Artola eta Albizuri asko kostatu zaie egin beharra bukatzea. Orduan hasi da, gainera Pablito Berasaluze berpizten. Beraz tanto egin ditu guztira berreztarrak. Emenetzi eta hoita batera horbildu dira tanto politiak eginda, baina azkenean urdinek aldiak dutxi diote. Bosten eta hori pilotadako partida izan da. Esan bezala, bederatzi tanto egin ditu Berasaluzek eta Amabi Artolak. Bizkaiterra eroso sentitu da, batez ere bigarren zatian. Ogia esan oso gustora, esan duten moduan hanka ondo sentitu dut eta hori izan importantena, ez?